iritsiko da Erandioko portura eta hemen bertan Erandioko gaztetxeko kideek hartuko dute. Ordukoa jadanik 2001 kilometroa izango da eta aurrera jarraituko dugu Bizkaia Barrena. Hona hemen, egunean bildutako irudirik onera. Venga, Julen Ekapanu aurrera! Venga, Julen Ekatxolistak izenbat kilometro izuen Bilbon gaur. Hausela, publiko ederra hau hemen! Beko ikastetxea ikastola, dan aplauz hemen! Venga, korrika aurrera! Danak elkarreaz, trabudu dantzataldea Iran Berrak eta zazpe menditaldea, hausela, tipi-tapa. Animo goitiko, venga! Atletikare! Unkigarria benetan, eder bako justizko Euskal Herri Euskaldunaren alde. Venga guztio, aurrera, malkoak begietan eta indarra oinetan, bagoaz, aktuan lakazakon, gora eta gora korrika! Gaurko irudiek eman dutena, Mungian agurtuko dugu gaurko bideo emakizun hau, etxe ikusten duzuen, arratsaldean, 7 puntuan izango da hemen, Mungiako plazan eta Larramendi ikastolak eramango du lekukoa. Mungian ez da ez geldituko korrika, Bizkaian bertan jarraituko du, gaur partean ere, Bermeon, Gernikan, Lekeition, Herrioetan dute hitzordua, gauean eta goizaldean, eta goiz berriz Gipuzkoara egingo du salto Bizkaitik 18. korrika honek, Barrutik, Multitura hain zuzen ere, goizeko kontra izango dira horiek, gero Bazkalondoan, Zarautzen, Lasarten, Erjanin, beste herri batzuetan ere bai, eta gogoratu biharko hitzordu nagusia iluntzean dugula, 8:00 aurrera Donostian izango da, Gipuzkoako hiriburuan, gaueko 11 galdera artean izango da, eta ondoren badakizue, 18. korrikak azkenan non izango duen, Baionan, Etzi izango du zita, goizeko 11:00 galdera sartuko da, Lapurdiko hiriburuan, eta azken ekitaldia 12:00 izango da. Orduan jakingo du hain zuzen ere, eskuz esku, euskara elkarri emateko keinu hori egiten lekuko hori, nork idatzi duen lekuko horren garama mezua eta bestetik mezu horretan zer dion ere. Orduan argituko da misteri hori, besterik ez gaurkoz, bihar ere izango du elkarren berri, ondo izan.